Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruke jauna. Barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jagoikoari. Gorazu, berenkazazu, gorespetzuri, aurrezkazazu, eskarratzuri. Jaiko jauna zeruko errege, jagoiko aikazatzeri aduna. Jauna esakunaka Jesucristo. Jaiko jauna jaikoaren edotz aitaren semez. Zuk etzendezu mundu gurekatua, erruki jauna. Zuk etzendezu mundu gurekatua, zuk gure gaia. Aitaren eskumakean jarri izaltzezu, erruki jauna. Zubakarrik santua, zubakarrik jauna. Zubakarrik goikoa Jesucristo, Espiritu Santuarekin, jaiko aitaren. Amen. Egin dezagun otoio. Jaiko alguztidu betienekoa, haunditu gugan, sinismena, maitasuna eta esperantza. Eta zure promesak iristeko egizu, maita ditzagula zure aginduak. Zure seme Jesucristo gure jaunaren bitartez, zuregin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Ziraken ingurutik, jaiko zuzena da jauna, inoren berezkuntzari egiten ez duena. Ez du berezkuntzari egiten behartsuaren kontra, eta entzuten du zapalduaren otoitza. Ez du gutxiesten, ez umezurtzaren eskabiderik, ez errebuka ari zaion alargunarenik. Haien nahiagoen beren aldera elkartzen dute jauna, eta haien otoitza odeietaraino egotzen da. Behartsuaren otoitzak odeia zuratzen ditu, eta ez du honi, jainkoaren gana iritsi arte. Ez du etxitzen, jainkoak entzuten dion arte, eta epaile zuzenak zuzen bidea egiten dion arte. Jaunak esana? Baina jaunak nire alde duen, eta berak egiten duen, berri
Gauza nahasien ez da honako zergalaria bezalakoa ere. Astean bitan egiten dut barau eta ditudan guztien amarrenak ematen ditut. Zergalaria berriz, urruti delitu zen eta ez zuen egirik ere jaso nahi izan zaiura. Eta bular joka horrek ez zuen, ere jaiko erruki zakizkio bekatari honi. Aranik esan, hau zintzoturik jaitsi zen bere etxera, bestea berriz ez, izan ere, bere burua horatzen duena beheratua izango da, eta bere burua beheratzen duena horatua. Jaunak esan da. Jesusek humiltasuna maite zuela, estimatzen zuela, agerian dago ebangelioak ikusten dugun aldiro, bere bizimodutik hasita, estalpe pobre batean jaio, famili langile normal batean bizitu zen, gero bere bizi publikoan ere esaten dugu, ez zeukala buruan nun, ez zateko tokinik ere, eta beti ikusten dugu modu sentzioan Jesus ez zuen ezan behintzat beste aurrean agertzen da alako arropa ari-ariekin edota beste modu ongizki oik zituzten ezaugarriekin horratorik ez. Ikusten dugu Jesusek humiltasuna eta gauza sentzioak ikaragarri estimatzen zituela. Eta bere jarraitzaileei ere transmititu nahi digu humiltasun hori. Esan genezake, batez ere, bere garaiko zenbait fariseak zeukaten jarrera hori seinalatzen dugu Jesusek ikas dezagun zer ez den egin behar. Hau da, neskak batzuk bazeuden, denak ez, baino bai asko halako arrokei handi bat, soberbi handi bat zeukatenak, eta beste guztiak seinalatu, bekataren zartatu, gaizki ikusi, eta haiek dena ongi egingo badute bezala, konsideratzen zutenak. Eta batez ere, Jesusek askotan gogoratzen die, haiek ere egiten zituztela, gauza txarrak, baino edozein kasutan haien soberbi hori, haien arroki hori, beste bekatuak baino okerrak bazela. Xeraz Jesusek ulertzen eman izkiena. Azken finean, jakoikoak estimatzen baitu, humiltasuna, errukia, baita ere dauna, diozenika eskatzen zaionean, jakoikoa halakoa baita, maitakoa baita, eta ez du guk gure burua besteak benefikan jartzearekin nahi, eta besteak zapalduz bezala, besteak seinatuz, besteak baino askoz hobeak izango gaina bezala, horako jarrerari ez nahi Jesusek, eta humiltasunez saiatzea, inalak egiten gauzak ongi zuzen berak erakutsi bezala, elkar maitatuz, elkar arrasotatuz, hoxe da Jesusek erakutsi nahi izan diguna. Eta gaurko evangelioetan bukaeran aipatzen dugu itun zaharrean agertzen den esaldi bat. Esaten digu, bere burua horatzen duena beheratua izango da, eta bere burua beheratzen duena horatu da. Hori da Jesusek gugan nahi duen jarrera honien, ez besteak egiten jartzeko, beste baten ere, halako ejemplu jarri zuen, esaten digu Jesusek, otordu batean, konbidatzen zaituztelarik, ez zaitezela jarri horreneko tokian, gero gerta ez dadin, hori antolatu duena etortzea, eta harrek esatea zuri, hori ez da zure tokia, jaitsi beste toki humiliago batera, eta denen aurrean parerari gelditzen zea. Aldiz, esaten digu, konbidatzen zaituztelarik, otordu batean, hobedezu tokirik humilienean eseritzea, gero antolatzailea gertzen darik, esateko ez, segi beste horretara, beste toki berezi horretara, eta orduan itxura ona emango duzu. Hoxe da Jesusek transmititu nahi dugun mentalitatea. Ez besteak baino gehiago, gerani esatzea, edo besteak baino hobeak, edo besteak goitik bera
hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko aita guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut, Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu Elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu munduan zehar dauden misionari guztien alde. Bereziki persekuzioa sufritzen ari direnen alde. Jangoikoak indarra eman dezaien, haien lekukotzak bihotz asko uki ditzan. Eska dezaiogun jaunari. Gure hildakoen alde, gaurko meza santuan bereziki gogoan hartuko ditugu, Maria Ezkurrena Tegetxea familiko hildako guztiak, jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna, ekarri dizkizugun eskaintza hauei. Guk zure zerbitzariok egiten dugun hau, zuretzat goresgarri izan dadin Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, ora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida bai eta zuzen onai eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoikoa guztidun beti ereko horri. Zure semea gure salbatzaile bidaltzeraino, maite izan baidezun mundua. Bekatuan izan ezik, beste guztientzat gure antzeko egin dezu, zure semearengan maite zenuena, gugan ere maitatzeko. Ark, zure esaneko izanik, eskuratu dizkigu berriro, guk zure esaneko ez izateagatik galdutako ondasunak. Horregatik, guk ere
aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta erena, santua, santua zera, jagoiko gure amorena, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok hontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizarturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman ziren esanez. Hartza zuen eta edan guztiok hontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire egarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizpeko itxaropenean, joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan, bereziki Mariez Urrena Teietxea familikoak. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko albuztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakutsian jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zena, santu izan izena, etorri izena erreguma, egin izena zegoa zezela gurean ere, emaizu gaur egumentako ogean, barkatu gure zorra, gure gure zorrei barkatzen dizu izkero, eta ez ere zalde eman, atera gehitzen. Atera
izatera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiak esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala emaiozu Elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea. Jangoikoaren bintotxa, zuk entzen dezu mundu gobinatua, errukin jauna. Una hemen, jangoikoaren bintotxa, munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Egin dezagun otoiz. Zure sakramentuok jauna, egin dezatela gugan beroiek adierazten dutena, orain irudipean egiten deguna, gero egiaz eta osorik har dezagun, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Asteartean, hasiera emango diogu aurren katekesiari, etxaldeko 4:30, bezala den Elizapari, hasiera lehenengo egun edukiko dugu, entzata katekesiari. Jauna zuekin, berenka zaitzatela jarriko guztialduna, gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren artean. Eskerrik asko jauna, eskerrik asko jauna, orain eta